Deklamazioaren lanketa mintzen du, hitz potoloa, ez da, deklamazioa. Zer da deklamazioa? Nina jakitxune deklamazioan deklamatzerakoan. Baina, lehen aipatu du Xabierrek ikuspegi klasikoa, eta beragaz, ba, ados nau, ez da, gu ongaro itxute, ba, irakasle klasi moten, ikasle guztizek apuntiek hartzen, burumakur, parterik hartu barik, eta nokete ban berba, irakasliek. Nok erakuste ban zelan egiten dan, irakasliek eta bestiek, entzun, eta antxe, egon. Klasikoak irakurtzea aipatu deu, klasikoak irakurtzea gendu zan, testu iruzkina edo komentarioa egin, da azkenien zer lortze gendun. Ba, liburu hori, ize-ize gorrotatzea. Orduen, helburua zein zan, bai? Deklamatzen ikastea, zer da deklamatzea, bai? Ba, entonazioa egoki emanez, eta dauzkion keinuak eginez, berba egitea, edo irakurtzea. Horri zan, nik behintzat, edo guk lortu gai genduen, ez da? Orduen, zertarako, ez da, deklamazio lanketa hau? Ba, ahoskoaren hobekuntzan eragiteko, bai? Konturatu ginen, ba, ahoskoa zein garrantzitsua dan, da batez be, gaur egun, bai? Gaur egun, ikusten duzu, diagnostiko frogetan, gazterketan, eta denin, ahoskoaren garrantzize ezinbestekoa da, ez da, dano dakigu. Orduen, zer egin umiek, ba, ahoskoa hobetzeko edo irakurtasuna hobetzeko, bai? Orduen, helburuak, eminiot, eta motivazioa eminiot. Azalduko otuntxe, zer da motivazioa, bai? Helburu nagusi izan irakurzaletasuna bultzatzea, bai? Eta ahoskoaren hobekuntza. Ze orain arte, ba, edo lehen, behintzet, oingo eraute gehiago, ahoskoari ba, garrantzi gitxi emoteakon. Orduen, zelan motibatu umiek edo irakurtzera edo irakurmenekin gozatzera. Bueno, helburuak argi dauz, bai, irakurzaletasuna bultzatzea, bai, gehiago irakurtzera bultzatzea, nik ez da hitz, Xabierrek lehen aipatu dugu asko irakurtzen dauela, nik ikusten dute era ezberdinean irakurtzen dauela, ez dakit gehiago edo gitxi hau, beste baliabide batzu dauz gaur egun, guatxa beste irakurtzen dauela, baina zelan irakurtzen dauen, garrantzitsua da niretzako, bai? Eta ze liburu irakurri edo ze eleberri edo ze ipuin, ba, ez dakigu gondo, ze irakasleentzako gozagarria direnak eta ona direna, ba, batzutan ikusten dugu ikasleentzako ez direla hain aproposak, orduen zer egin. Bueno, helburua hori izan, irakurtasuna bultzatzea, eta ahoskoaren hobekuntza. Ahoskoan irakurtzen ikastie eta ondo irakurtzea, bai? Deklamazioa edo eragokian jendaurrean hitz egiten ikastea, bai? Errezitatzea eta antzestea. Horre minio, Barriola deklamazio saria. Barriola sortu zen, nik uste da, mila behatzen da, laro eta mabian, eta deklamazioa, ikusten da, zer da deklamazio hori, ba, eragokian irakurtzea eta berbaitea, bai. Orduen, aprobetsatu sari hori, ba, nia zinitzen martxan, da ikastona zinitzen martxan, esan gendun, ba, zer egin, umiek apurtxu bet, martxan jartzeko eta irakurtzen azteko eta bidamoduen irakurtzen azteko. Bueno, ba, ikusi gendun, zein garantzitzu esan errezitatzea, antxestea, irakurtzea, eta aprobetsaturik sari hau, ba, martxan jarri ginen. Sari honen oinarrietan, eta gurtzan edaki, zenigaz egon zen bebai baten, bidaia baten, ba, lantzen prosa, bertsoa eta antxerkia bebai, orduen, ba, bueno, klasin lantzek dugu zen geuzek, ba, bestera baten lantzeko, ba, aitzaki bat aurkitu genduen. Orduen, zer egin, ez da, eta zelan motibatu miek irakurtzeko, klaro, zuk esan ezkero, liburu hau irakurri eta gero laburpena egin, badakigu ze motibazio dan hori. Bai, bat abestiri kopiatu, eta edo gaur egun internetetik, edo el rincón del vago, edo danerakotik atara, eta lan egin da. Da hor, zen neurtzen dugu, orduen. Jakin behar dugune da, edo nire, gure helburu esan, jakitea noraino heltzen zen ikasle bakotxa, baina ez ikasle onak bakarrik, lehen amaia pebe aipatu dugu, ez da?
ikasle esainola direnape martxan jarri behar dagoen duzen. Eta ondo irakurtzen, eta ahoz goran ondo berbetan bebai. Orduen, gure esperientzi esan, zeo zeren behar gandule, hori motibatzeko, eta orduen zer, ba bueno, testuak aukeratu, nok aukeratzen duz testua normalin, irakaslik. Irakasliak aukeratzen zen testuak, azte ginen prestatzen klasien, grabaketa ginez, bideoan bidez, eta bar, sario honetara aurkeztu alizateko, ez bakarri sario honetara aurkezteko, klaserako, eta momentu enten ez da usari hau, nik uste dut krisisea itxik edo aurrekonturik ez da belako, baina jarraintzen dugu ez da. Nuk aprobetsatzen dut, zuri jakinan ezteko, ia, bultzatzen dugun, ze, uste dut, zeo zer hona onzala, bai urruzun, eta bai barreola sariak eta hor dauzela hor, oin, hor txea ez da, apurtxu ez zintzilik. Orduen, zulantzen zen duzen, testuak, eta antzerkia, antzerkia derrigorrezkoa zen, orduen, eurek emondako antzerkia, lantzen gendun. Zena lan du? Nora aukeratu klasien antzerki hori egiteko? Ba, betiko ikasle honak? Ba ez, azken nien, gure esperientziek esan da, zaten duen, bueno, engo dugu danon artien antzerkize, danok engo dugu antzerkize, prestatuko dugu ba, pertsonai bako txeko irudo laue ikasle, eta gero, danok engo dugu, grabatuko dugu, eta niretzeko oso aberesgarri eta motibagarri esana, zan, eurek aukeratze bela, nok zein papel egin, bai? Ze batzutan, jo, ba, honeo oso ondo irakurtzen dugu, eta ganea bikain atatzen dugu beti. Baina, gero igual, antzesterakoan, ba, esan haino na, eta beste bat haino na esena klasien, ba, eurek ikusten, jo, ba, honek ze ondo iten dugu guraso papela edo otxoaren papela edo danarakoa. Orduen, motibagarri esan, ze eurek aukeratze ben, nor esango zan, azkenien, ba, bidaliko zan grabaketarako pertsonaia. Era, bardin jokatzen genuen testuekaz. Noberak aukeratzen bazen testu batzuk, kasontanik, klasin lantzen genuen dan artien, eta ikusten genuen, ba, testu hori ezala proposa, ba, eurek dakizen guztizia erakusteko orduen. Zeiten genuen, ba, testu aldatu. Edo, bain, guk proposatutakoak, edo bai eurek ekarretakoak. Bai? Ze testu, ba, nik ikusi jo testu bat ez dakik nuen, eta ia hausen lantzeko modukoan da. Bueno, lantzen genuen, eta gero azkenin grabaketa egiten zen. Da bertxokin bardin, bai? Olerkiak, aukeratzen gendu zen, mile bidera aukeratzen gendu zen, dekusten nabenik, ba, ezala posible, guk nahi genduena, edo ni nahi noena, lortzi, orduen, ba, hori bai, gero aipatuko duten moduen, hor jartzen dut, tokian tokiko euskara aldagerak erabilita bizkaera, bat ez be, bizkaera landuz, batu ere bai, beha bizkaera bai, orduen, testuak aukeratzen gendu zen, bai bizkaeraz, edo bai batueraz, edo bai zubereraz, bai gero egokitu egiten gendu zen, geure, ba, Gernikako bizkairara, bat ez be. Orduen, elburua lortzeko ia pausu bat emon dugu, umiek ia martxan hasi dire, da teoriz ekusten dozuz, gozatzen nahi direla. Eurek aukeratu da ze testuek, eta ekusten daue, ba, etekin ataten dutxiera. Gero, zari batzur lortu gendu zelez, lehen nahi patutako motibazioa hor dago. Igazkoak irabazi belez, eta bidaiatxo baten belez, ba, gupe nahi dugu egin. Orduen, ja, hasiera esan izen ainerreza, baina gero ja apurtxuet bidea, bai, zabalik egon zan, orduen, are lortu baben, ba, gupe lortuko dugu. Eta orduen, ba, esan bakarrik ondo irakurtzen eta osgoran berbetan ikasteko, baizik eta zaritxu bat lortzeko, bai, eta hor motibazio txikitzuet, bai, egon zan. Orduen, elburua argi eratu da, zein zan, baina motibazioa bat ez be, irakurtzen eta ahoz goran, berbetan, ba, eurek azteko, zeo, askok ganera, jendaurren berbaiteko, asko beldur ziren. Orduen, beldurroiek edo lotxaoiek kentzen joateko apurka-apurka, bai? Nik uste dut gaur egun umiek ez dizela gure modukoa, gu lotxatizabak edo bentseto gote ginen apurtxuetan konkortutean emai ganien, oin ikuste dute umiek bestera batekoa dizela, da hor, ba, errestxo godeko gu, bai? Zer da guk proposatzen gendune, bueno, zer erakutsi, bai? Aukeratu dugu testuak eta duen, gure lana zein da, ba, guk erakustea zelan egin behar den, orduen, aholku batzuk, emoteak esen unbide. Zelan enber dugu hau? Bueno, ba, abiadura handiagia zaiestu, bai, testuen ezaguarri lotuta,
ebaki behar da, mantxo hola bizkorra irakurri, baina beti be, harin egin barik, orduen, astiro irakurri, jente guztiek ulertzeko moduen. Gu norberantzako irakurtzen dugunien, irakurtzen dugu, geure abiaduran, harin, edo mantxoago, baina jende aurrien enber da, astiroago, jentie, ez aspertzeko, eta ulertzeko, ebai. Orduen, beste aholku bat, ba, irakurtzen arituko esparia bezala, irakurtzen alegindu. Bai, sinizgarritasun emoteko, testua sentitzeko, eta teoriz testuaz gozatzeko. Bai? Hori, nioso, jo, testuaz gozatu, gaur ungo umie gozatzen da testu bateaz. Ba, bueno, azkenien esperientzia dinoz, batzutan, ba, inoiz, azterketetarako ikasten ez eben umiek, ba, preste goten ziren, etzien prestatzeko testua, gero aukeratuak izateko. Eta hor dinosu, jo, ba, zeo zer lortu dut, ba, azterketetarako este ikasten, baina bintzet, gure deu parte hartu antzerki zen, gure deu bere olerkia aukeratu izatea, do grabatu izatea, bai, dana lezan bier, danan grabaketa egiteken dule, eh? Danok egiten bere grabazioa, grabaketa, eta gero batzu bidale bier, ba, bueno, eurek aukeratzen zen, ba, nire laguntzaz, edo gure laguntzaz. Beste aholku bat, isiluneak egin behar dira, isiluna testua, testuak eskatu ala, behar bezala egiteak eta asko beten duen baitza, bai, sinesgarritasuna emanez edo lortuz. Eraberen zel hartzen dugu, ba, Euskararen fonetika legeak eta bak eta araba, alik eta oberen errespetatu. Eta horre miniot, erdaldoinuari eta haren eraginez asentua azken aurreko silaban jartzeko joera saiestu. Konturatu ginen, dako, nik ez da gizia egitik, baina ama hizkuntza bizkaera duten gure ikasle guztizek gehien abentzet, irakurtzerakoan erdala asento amoten ez ziren testu eri. Bai? Irakurtzen eben, ba, beste asento batea, orduen nietzako garrantzitsu esan, ba, bidan moduko entonazioa eta asento amotea. Orduen, ba, aholko hoiek jarraituz. Ze gehiago, ba, TZ, TS, TIS, fonemena ebakea zuzena zaindu, bai? Naiz eta gu bizkaieran ba, gehiena dana, itzen dugun bestera atera, palatalizazioa zer diren edo bustidura zer diren eta ze garrantzi deken ez da bardin madalen edo maialen edo manialen, bai? Orduen, garrantzi emon, hori belandu, hori entonazioa, bai? Entonazioa landu, oso garrantzitsua dana, eta lehen ezan dutena, alegin du baztertzen erdal doinua. Bai? Euskaren doinu egokian, batez ere gure euskalkian, guk lantzen gendu batez be, bizkaira. Bai? Eta, hau eskuntzaren mintzamolde jatorra izango da, patroi, hau da, gure gurasoek aitzitxan mumak, eta egiten da moduen egitea. Bai? Ez dela, ez zen etorri, ez zen etorri, guk, no, guk sekul ez dugu ez dute, ez dote egin ez dote egin, ba, bueno, ba, irakurri daigun nolan, eta osgoan esan daigun nolan. Eta, naturaltasuna, eta kasuko testuaren arabera, enfasi indarra ematen erakutsi umiri. Bai? Karo, hori, maizu moduen esati erreza da, baina gero dinosu da zelan erakutsi hori zerein. Ba, bueno, eurri emoteak esen abia puntu batzuk. Bai? Ba, zeintzu ziren emoten ziren abia puntuak? Ba. Ez berba aditzaren aurrean, zelan esan behar dugu. Ez naiz? Ez, enaiz. Ez dut? Ez, ez dut. Eta orden, lehenengotan gatzitziak, eh? Eta batzutan apuntatu beharra izaten eben, bertan testuan, bai? Hau, ez du gure astuterik, ez da? Ez dut, ez dut. Irakurtzen azte ziren da, ez dut gure, ez, edo ez dut gure. Ba, zean esango dugu, ba, zean irakurriko dut, edo zean antzestuko dut. Ez dut nahi, ez dut gure. Orduen, erakutsin behar, mea abia puntu moduen, ba, arautxo batzuk, bai? Zelan idatzen da, ba, batean, bai? Zelan hauskatu, ba, batean, baini pein, bati bat, bai? Orduen, hor dauz, arautxu batzuk, ba, sarrezazu, sartzazu, sartu izu, bai? Ikusi izu, bai? Zuk ikusi ezazu, ikusi eiuzu, esaten badozu, ez da bardin, ikusi izu, edo ikusi izu hori, segun, antzerki baten espadeko naturaltasunik espadago, ba, antzerkize, hori beha, esan behar, antzerkize lan zegen du nien, nik grabatu egiten, abela, ose, agotxa bidaltzen zen duen, baina agotxa bidaltzeko bidan moduen, keinoak egin behar dira, bestela ez dago naturaltasunik. Orduen, eure konturatzen ziren bebai, ba, bida moduen egin eskero, hau da, antzestu eskero, ba, sinesgarritasuna askoz be, handiagoa zala. Eta eure konturatzen ziren, ba, horren garantzia. Gero, atxe,
bai, egualdean ez dara oskatzen, bai, batzutan esango, ba, maia esan behar da edo maia, ez da, segun. Maia gainen ura dago esan dugu kamen Gerniken ez, mai gainen dago. Ba, antzerki egiterakoan be, ba, zen garrantzitsua edan, ba, adierazi. Bueno, horrek izen ziren lehen aipatu dotez, bustidurak, ezina, bila, silik, itxosia, zeran erabili behar dan, bai? Ondorio moduen, ze ondorio, eta doguz guk, bueno, erakusteko era aldatu behar dela, umiek ez dire bardinek, bai? Lehengo umiek etengoak ez dire bardinek, gu umiek izan ginen nien doengoak ez dire bardinek, orduen, irakasteko era beha aldatu behar da. Nitzak hori, lehen ikuspegi klasiko hori, irakurri hau, eta inlaburpen eta hori, alperriko guzie da. Orduen hori aldatu beharra dago. Gaur egun, ganea, teknologia barriak esartuz, ba, onino aldatzen joan barko gara, eta dator urtien, eta urrengoan, eta bost urte barru, ba, hori gure lana izango da. Irakasten lana, ba, egokitzera. Bai? Niretzako oso garrantzitsu izan da, ondori moduen, gela guztiak parte hartzen ebala, da, deseatzen otzen ziren dana parte hartzeko, zu klasean ipuña egin eta honen aukeratuko dut, ba, batzuk egiten dabe eta bestatzuk ez. Badakize batzuk, lehen aipatu da moduen, ez deitxe, miren, norri zen dan, badaki unor aukeratuko dabeen, beti bikainataten dabeen, eta ez, helburu da, ba, eurek, konturatze zirela, ba, ez ala beti aukeratzen meixu edo, meixu mestran nahi izate bena, ba, izik eta eurek aukeratze bela sarritan, ze, zu ezinen konturatzen guzu batzutaz, eta sarritan harritzen nintzen, jo, ba, gelan ez tebein ondo, baina lonjan egon danien, edo lokalin egon danien, antzesten egon da, eta oso ondo itxen, deo, ah, bueno, ba, etorri hona, egin, eta egiz, ba, oso ondo itxen, ba, ukeratu, eta eurek ikuste ben, ba, niretzako motibagarri zesan, eta urentzako, bai, gorduen, ekuste zen du, nirakurtzerakoan, antzesterakoan, disfrutatu dite bela, eta zu, klasien, eta nik ez tezuen esperientzia, ba, zehozer klasikoa, edo testu klasiko bat, edo bardin da, gaur egunko bat, irakurtzen jartzen dut zenien, sufritzen ari dira, bai, ni badakit zeintzuk liburu gorrotatzen dutezen, behartuta irakurri dutezelako, eta ez dutez gozatu, eta onja ez dutez irakurriko, la regenta, nik ez dut irakurriko gehiago. Hori, argideko, eta orduen, ze lortu dugun, eo zehon dori jo? Ba, nik uste dut, eurek gozatu egiten dela irakurtzerakoan, eta gehien bat, denak parte hartzen ebela. Zeu zertarako balio izan badotzue, aprobetxagarri zuen ikastetxeteako gure esperientzize, ba, beste erik ez dekot. Ezkerrik asko.